Bideo honetan YouTubeen murgilduko gara. Horretarako zehaztapen orokorrak ikusiko ditugu. Prest al zaude? YouTube PayPaleko 3 langileoik sortu zuten 2005 urtean. Hasiera batean, aurrerapen teknologiko hutsa ematen zuena, berrikuntza teknologiko erraldoi bat izan zen. Oztopo teknologikoak oztopo, bideoak online modu masiboan partekatzeko aukera eman zuen. Teknologia ezagutza maila altua izan gabe, edozein erabiltzaileek aukera du YouTubera bideo bat igotzeko, partekatzeko, bideoak ikusteko eta iruzkinak egiteko. Gaur egun YouTube Googleena da, 2006 urtean erosi zuen, eta erabiltzaile gehien dituen bigarren sare soziala da. Guztira 2000 milioi erabiltzaile baino gehiago ditu, Facebooken atzetik. Aukera bikaina da orain, YouTubera igondako lehenengo bideoa ikusteko. Ikusti eta gero hausnartu ea nolako aldaketak egon diran ordutik ona. Alright, so here we are in front of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really long fronts, and that's cool. And that's pretty much all there is to say. YouTube zer dan ulertzeko, beharrezkoa da lehenik eta behin erabiltzaileak sortutako edukia zer den ulertzeko. Erabiltzaileak sortutako edukia da, zuk edo nik, hau da erabiltzaile ez profesional batek, inongo jakintza maila handirik gabe, YouTubera bideoak igotzea. Aipatutako kontzeptu honekin lotuta esaten da, erabiltzaileak sortutako edukia dela YouTuberen arrakastaren gako nagusienetarikoa. Zergatik, erabiltzaileak bidalako YouTuberen hornitzaile nagusiena. Erabiltzailearen esku dago YouTubera bideoak igotea, bideoak partekatzea, bideoak ikustea eta iruzkinak egitea ere bai. YouTubek berez bideoak igo eta bertan gordetzen ditu, besterik ez. Beste guztia erabiltzailearen esku dago. Normalean ez zaio erabiltzaileari berebiziko garrantzia ematen, hala ere badaude salbuespenak. Seguru nago, YouTuber edo influencer asko ezagutzen dituzula. Horiek dira, sare sozialetara eduki arrakastatsua igotzearen ondorioz, famatu egiten diren pertsonak. Eta, hainbat pertsonengan eragin zuzena dutenak. Seguru nago badakizula YouTube erreminta globala dela, edozein tokitik bertara sartu daiteke bertako edukia kontsumitzeko. Baina, badakizu tokian tokiko gobernuak adibidez zeresan handia duela YouTubeko edukietan? Badakizu herrialde bakoitzak erabakitzen duela zer ikusten den eta zer ez den ikusten YouTubeen? Adibidez, Txinan, Iranen, Pakistanen eta Turkmenistanen YouTuberako sarrera debekatuta dago, ezin daiteke YouTubera sartu. Eta Alemanian, Ingalaterran eta Estatu Batuetan oso zorrotz jokatzen dute copyrightanekin. Beraz, naiz eta pentsatu YouTube zerbait globala dela, ondo jakin bertako edukia norbaitek erabakitzen duela. Ikastaroan zehar asko galdetzen didazuen kontu bat, YouTuberen algoritmoa izaten da. Zer da YouTubeko algoritmoa? Labur esan da, adimen artifizialak kontrolatzen duen sistema bat. Eta sistema horrek egiten duena da, gu YouTubera sartutakoan, bertan agertzen diren bideo guztiak sailkatu. Zer den guretzat gomendagarria eta zer ez. Orduan, labur esan da, adimen artifizial honen helburuak dira alde batetik. Gu YouTubera sartzerakoan pozik egotea bertan dagoen edukia gure gustukoa delako, eta bigarrena, ahalik eta denbora gehien igarotzea bertan. YouTuberen algoritmoak kritika asko jasotzen ditu. Zergatik? Ez dakigulako oso ondo zelan funtzionatzen duen. Guk ikusleok ez dakigu asko algoritmoaren inguruan YouTubek ez duelako behar besteko informazioa ematen. Eta hainbat kritikarik esaten dute algoritmo hori soilik erabiltzen dela guk denbora gehiago igarotzeko YouTube plataforman, besterik ez. Beste galderetako bat izaten da YouTuberen alderdi ekonomikoa. Zenbat irabazten da YouTubeen lan egiteagatik? Plataforma honek ez du harpidedun kopuruaren edo ikustaldi kopuruaren arabera ordaintzen. Momentuz, zifra ez da batere zehatza. Dakigun gauza bakarra da, YouTubetik dirua jasotzeko beharrezkoa dela 1000 harpidedun baino gehiago izatea eta kanalean 4000 ordu baino gehiagoko ikustaldia izatea. Hori lortuta, posiblea izango da etekin ekonomikoa izatea. Beraz, ez dago inolako modu zehatzik YouTuberrek zenbat irabazten duten jakiteko. Dakiguna da, gaur egun YouTuberrek bi diru iturri nagusi dituztela, lehenengo eta behin, enpresekin dituzten kontratuak eta bigarrenik iragarkien bitartez. Hori bai, edozein YouTuberen inguruko informazioa nahi baduzu, badago sarean Social Blade deituriko
webgune bat. Bertan agertzen da adibidez zenbat irabazten duen youtuber batek, zenbat jarraitzaile dituen momentu konkretu batean eta azkenaldian egin dituen gorakadak edo beherakadak. Hau izan da bigarren saioa eta badakit YouTubeen murgiltzeko izugarrizko gogoak dituzula. Beraz, aurrera jarraitu saioekin!